Blakiz Beltza proiektuaren ibilbidea 2014an komikiarekin hasi zen, argitaratu zenetik. Gero 2026an azken bira jasoko duen dokumentala estrainatu arte ibilbide luzea eta aberatsa izan da. Urte hauetan proiektua formatu desberdinetan garatu da. Eta kultura, musika eta ikus-entzunezko sorkuntza uztartuz, publiko askorengana iritsi da. Blakiz Beltza unibertsoa bizirik eta etengabeko bilakaeran jarraitzen duela erakutsi du. Proiektu honekin maila personalean kultura eta jatorriko desberdinetako pertsonen historiak entzutera eta partekatzen garrantzia nabarmenduko nuke. Gero maila profesionalean berriz disiplina artistiko ezberdinak uztartu, proiektu sendo eta koherente bat eraikitzeko gaitasuna garatu dugula uste dut. Halaber ere, epe luzeko sorkuntza prozesuetan malgutasuna, lankidetza eta iraunkortasuna funtsezkoa direla berretsi dugu. Media programaren laguntza ezinbestekoa izan zen Blakiz Beltza Biainoa proiektua garatzeko. Garapen fasean baliabideak eta denbora eskaini zizkigun gidoia, ikerketa lana eta nazioarteko estrategia sendotzeko. Horrez gain, proiektuari ikusgarritasun handiagoa eman zion. Europako ikus-entzunezko sektorean eta nazioarteko bazkideak eta merkatuetara iristeko aukera erraztu zigun. Laguntza horri esker gainera proiektuaren anbizio artistikoa eta nazioarteko dimentsioa indartu ahal izan genituen. Proiektu bat garatzen ari gara momentu honetan. Fermin Muguruzaren azken biraren inguruko dokumentala bukatzen ari gara. Urte askotako ibilbidea eta bira berezi horren esanahia jasotzen dituen proiektua da. Eta, espero dugu irailean Donostiko Zinemaldian aurkeztu ahal izatea.